Fizikaria, musikaria, zientzia divulgatzailea eta komunikatzailea ere, esan dezakegu zarela, ez? Eneko Aspe, ongi etorri txapaldizkarira. Eskerrik asko, plazerra handi bat, hemen egoteagatik, eta eskerrik asko gonbidapenagatik, eta bai. Lehenengo zer jarriko genuken, fizikaria, musikaria, zientzia divulgatzailea, komunikatzailea. Fizikaria. Fizikaria lehenengo, ez? Bueno, hortik abiatuko dugu beraz elkarrizketa. Venga, aurrera. Bueno, NASAn egon zara azken urteetan lanean, San Franciscon, bueno, orain Euskal Herrian ez daude, zertan ibili zara NASAn? NASA, bueno, ez dakit izen handia da, logo oso ezaguna ere badu. Bai, 2017ko bukaeratik, ibilinas bertan, bai NASAn eta bai Stanforden hasieran, eta beno, proiektu desberdinetan egin dut lan, NASArekin handiena izan da astronauten ezurren inguruan, Artemis misioa aprobatu egin zen, eta lehenengo gelditokia izango da ilargia, azkenengo bidaia izan zen 1972an, eta lehenengo biderrez, emakume batek zapalduko du ilargia, 2025an, eta kolorea duen pertsona bat ere bai. Orain arte danak izan dira gizonezkoak eta txuriak. Eta orduan lehenengo biderrez, bi pertsona hauek, edo behar bada pertsona berdina izango da, zapalduko du ilargia. Eta gero, bigarren fasea, Artemis misioan, da Martera joatea, lehenengo biderrez. 2050ko hamarkadaldirako dago aurreikusita, atzeratu daiteke, bete atzeratzen dira gauzak, espazioan, eta kontua da joana eta etorria 3 urte izango direla. Eta hau gure gorputzarentzat oso txarra da. Espaziontzian 3 urte? Bai, hori da, joana eta etorria. Gu diseinatuta gaude egoteko hemengo grabitatean. Zuk ibiltzen zarenean, edo dantza egiten duzunean, edo korrika egiten duzunean, input mekaniko bat sortzen duzu zure zurretan, hau da, inpaktu mekaniko bat, eta barruan dituzun zelulek ezur berri egiten dute. Zelula hauek deitzen dira osteoblastoak, hauek input mekanikoaren bitartez funtzionatzen dute, eta esatute, beharrezkoa naz, egingo dut ezur berria. Karo, grabitaterik gabe bazaude 3 urtez, hori da, ezurrak... Ez dago input mekanikorik, ez dago, adibidez, pesak ezin dituzu egin, ez dute pisurik. Zero gravitatean pesak ez dute pisurik. Orduan, uste gogoratu naiz, astronauta batekin geunden hizketan, eta normalean egiten genituen pilo bat gauza umeekin, eta eskolako ume batzuekin kontaktatu genuen hor goian zegoen astronauta batekin, eta esaten zuen berak, behitu, zeharin altzatzen ditudan gauzak eta galdetu zion ume batek eta flexioak egin aldituzu eta bitu zelan egiten dituan. Eta zezen bi eskuekaz, gero esku bakarrekin, eta gero atxamar batekin eta gero atxamarrik ez. Beraz ez du pisurik gauzak, ez, grabitate zeroan. Orduan, osteoblastoek ez dute ezur gehiagorik egiten eta poroak sortzen dira. Eta orduan horrek misioa jar dezake kolokan, astronauta batek apurtzen baduen ezur bat, ez dakigu zelan konponduko den ostura hori espazioan, eta ez bakarrik misioa, baizik eta beraien bizitza. Orduan behar zuten jakin NASAn, zelan aurre ikusi, modelo matematiko baten bitartez, zenbat ezur galduko duten Marterako misioan. Orduan nik egin nuena, izan zen formulatu modelo matematiko bat aurre ikusteko zenbat ezur galduko duten astronauta desberdinek. Eta hortan ibili zarete, eta suposatzen dut ikerketa oraindik bukatu gabe dagoela, eh? Bai, modeloa publikatu egin zen 2021 urtean uste dut, edo 2020 urtean, eta orduan orain neurtu aldugu zure dentsitatea, ezurren dentsitatea, astronauta batena kasu honetan, modelo matematikoa erabili datu horiekin jakiteko zenbat galduko duzun bidai horretan. Eta orduan, metodo hori erabiltzen ari dira orain jakiteko ze astronauta joan aldiren edo ez, ezurren aldetik, beste hainbat faktore daude. Eta hor,
pasada bat izan zen, ze gonbidatu ninduten Houstonera, aurkezteko modelo matematikoa eta sari bat eman zidaten, nik ez nuen espero gainera, eta, igo nintzen ia pijama batekin, eta, irudiak hor daude, baina ez ditu gustoko, ez dut asko, bai. Nasan, zenbat ikerlari dago, esaterako San Franciscon, zuen bertan izan zara? Bai, suposatzen dugu erraldoia izan behar duela, ez? Kalifornian justo bi zentru daude, JPL dagoela Los Angelesen, eta San Franciscoko badiako arean, Mountain View, dago Ames. Eta hor egiten duguna da, deitzen dena basic research edo ikerkuntza basikoa. Orduan ez dugu ezer operazionalik egiten, baina bai gauza asko egiten dira, esate baterako bertan diseinatu egin dira, orain hitz egiten ari gara hemen, baina Marten robotak daude eta bertan diseinatu egin ziren esate baterako orain Marten dauden robotak, ibiltzen eta datuak bidaltzen eta bar. Gero ere bai bertan testeatzen dira espaziontziak, batez be beraien aerodinamika. Dago munduko haize-tunel erraldoiena munduan bertan dago, sartzen dituzte espaziontziak eta testeatzen dute beraien aerodinamika. Eta gero ere bai dago biologia guztia. Bertan egiten dugu esate baterako ezurrena, beste gauza asko, burmuina, bihotza, astronauten osasunarekin duen proiektu asko daude bertan. Ikerketa guzti horiek ero, medikuntzarako baliogarriak izan lirateke, izan daitezke? Eta beste gauza askorentzako. Gero uste dut hitz egingo dugula elikagai buruz eta sukaldaritzari buruz, liofilizadorea gaur egun asko erabiltzen da jatetxe potenteetan liofilizadorea, NASAk inventatu zuen bidaltzeko jakiak espaziora eta beste hainbat gauza. Gauza asko aplikatu daitezkenak espazioan, gero hemen aplikatu egiten dira. Bai, ez, erabiltzen dira bestelako... Gauza asko, aplikazio gehienak esango nukenik. Benetan hain puntakoa da horrelako leku batean ikerlari moduan egotea, zer suposatu izan du hori eneko asperentzat? Nik ez nuen, nire amets basatienetan ez nuen imaginatzen lan egitea. Baina dena izan zen, pizkanaka pasatu zen dana, eta ni 2014 urtean Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari bat nintzen, kriston sortea izan nuen, doktoretzaren zati bat Oxforden egin nuen, eta horre izan zen salto handiena, Oxfordera joatea eta Oxfordeko unibertsitatean, hor maila beste bada. Hortik joan nintzen Cambridgeko unibertsitatera, hor egon nintzen ikertzen eta klaseak emoten ere bai, eta handik egin nuen salto NASA eta Stanfordeko unibertsitatera. Eta niretzat izan da bidai bat, pizkanaka joan dena, baina bai atzera begiratzen badut, bai izan dela kriston bidaia, holako lekuetan lan egitea eta zenbat ikasi dudan, ze desberdina den, ikerkuntza maila bertan, eta bar. Ikerkuntzari garrantzi handiago ematen zaio, edo ez dakit? Bai. Asko be diru gehiago dago, adibidez, nengoen Stanfordeko unibertsitatean eta ez zegoen limiterik gauzak erosteko ikertzeko. Limiteak badaude, baina hemen adibidez asko ben mugatuagoak dira. Hemen, Euskal Autonomia Erkidegoan, estatu mailan, inbertitzen dena ehunekotan altuena da, baina Europatik urrun gaude oraindik zenbakietan. Europako mediatik, beraz gehiago inbertitu behar da ikerkuntzan. Eta ja ez dizute zer esaten konparatuta Korearekin, Hego Korearekin edo Japonerekin, eta beste maila batean daude. Gaina ikerketak denbora bat behar du, eta askotan zientzilariak duen hipotesi hori ere ez da lortzen, ez? Porrota ere egon daiteke, ez? Bai, eta normalena porrot egitea da. Osea, 10 esperimentuetatik bat ondo ateratzen bada, eskerrak ematen dut. Baina bai, oso epe luzekoa da ikerkuntza, eta gaur egungo sistema nire ustez ekonomikoan bilatzen dena da emaitzak orain eta ia. Eta hori ikerkuntzan ezinezkoa da. Bai, behar bada kasu puntual batzuetan, COVID-en txertoan, gauzak behar dira ia,
Orduan egiten dena da, pilo bat diru injektatzea soluzio hori emateko. Eta ikusten da, zientzialariok erantzuten dugula olako mundu mailako arazo handi baten aurrean. Uste duzu ondo erantzun dela, horrela zientziatik, Zientzialarion aldetik dudarik ez. Nik ikusi nuenean lehenengo emaitzak, niretzat mirari bat zen. Gogoratzen du grafikoa gainera ikusi nuen eta esan nuen salbatuta gaude. Bai, izan zen momentu bat niretzat superberezia. Grafiko hori ikusterakoan, argi zegoen lortu genuela. Ni ez nintzen ni ez nengoen txertoan sartuta, baina bai zientzialari bezala niretzat izan zen kristona hori ikustea, bai. Beraz, ikerlari izatea edo bide hori hartzea saia da, ez? Bai. Daudelako traba asko. Bai, gauza hon asko ematen dizu lan honek, lehenengo biderrez munduko historian ulertzen duzu fenomeno fisiko bat, esate baterako, edo esplikatu dezakezu naturan dagoen zeuzer, eta zuzara lehenengoa hori ulertzen eta hori ikusten munduko historian. Hori kristona da, edo topatzea txerto bat, edo hori kristona da, imaginatu zenbat, zerako inpaktua dekozu munduan. Baina bai egia da maratoi bat dela. Osea, ikerkuntza da maratoi bat, non nik ez dut ezagutzen ikerlaria den pertsona dirudun bat, danok gaude maite dugulako eta oso txarto ordainduta dago, oso txarto, doktorego ikasleak daude 1.000 euro baino gutxiago egiten, kriston mailarekin. Eta, zaila da, eta ere bai mundu globalean konpetitzea, ez? Soldatak estatu batuetan esate baterako ikerlariona asko behaltuagoa da, industria pribatuan eta bar, baina nik beti esaten dut, ez? Gonbidatzen didatenean eskoletara, klaseak emoteko edo hitzaldi bat emoteko, nik beti esaten dut oso mundu polita da, baina maratoi bat da. Izan behar zara psikologikoki oso indartsu, ez asko jasotzen dituzu eta bai gutxi. Beraz, bai. Gogorra da, baina oso polita. Bueno, zuk suerte izan duzu, abiatu zenuen ikerketa hori jarraitu ahal izan duzulako, eta jarraituko duzulako, ez? Ezurren ikerketa horrekin. Bai, orain NASArekin proiektu berri batean nago, 2025era jarri dute dirua, mahai gainean NASAtik, eta bertan nago, nila bueltatu naiz ona, ikerbazke naiz, baina kolaboratzaile zientifikoa jarraitze dut izaten NASAren kolaboratzaile zientifikoa 2025 urtera. Eta hori proiektu desberdina da. Hori da miselioen bitartez, miselio da onddoen sustrai jakin bat, material horiekin egitea beste mundu batzuetan, Marten edo ilargian habitatak, adibidez, hormak, mahaiak, platerrak, olako gauzak. Azkenean lurra itzi eta Martera joango gara. Lehenengo koloniak ikusiko ditugu. Bai? Ilargian bai, lehenengo koloniak ikusiko ditugu. Laborategiak zabalduko dira ilargian eta bar. Karo, kontua da, ezin dozula aluminioa edo zementoa bertara eraman, eta orduan bizirik dauden materialak eramango ditugu. Hau da, onddo bat zuk has dezakezu. Eta hori da ideia. Onddoen bitartez, onddo horiek miselioak haztea, eta gero prozesu fisiko batzuk eta gero egurra bezain gogorra den material bat lortzea, eta horiekin hormak egitea, mahaiak eta bar. Hortan jardungo duzu, baina azken boladan ere, aipatu duzu dagoeneko sukaldaritza, hortan ere buru belarri zabiltza, ez? Eta, gastrofizikaria zara ere. Zer da gastrofizikari bat? Bai, behitu, COVID garaian asko eman nion buruari, ez? Eta esan nion, kriston privilegioa dut, jaso dudan hezkuntzagatik, egon naizen tokiak direla eta bar. Nahi dut
jakintza hori erabili mundua aldatzeko onerako. Eta ematen du fantasia badela, baina gero eta konbentzituagoa nago ahal dela, ez? Eta nire ustez gizakion arazo handiena, edo gutxienez gure belaunaldiarena, izango da aldaketa klimatikoa. Hori ulertu nuen. Bistan da. Bai. Eta aldaketa klimatikoa ulertzeko ondo, zenbakietara jo nuen, eta esan nuen, zergaitik ari da gertatzen, edo zer pasatzen ari da aldaketa klimatikoa emateko, ez? Normalean esaten da, ez gizakiok gara, ez da gizakia. Da gizakiok erabiltzen dugun sistema ekonomikoa erruduna. Eta zenbaki batzuk oso interesgarriak ziren, beti esaten dugu kotxeen errua dela, eta industriarena, eta isurketak. Baina CO2 isurketen ekibalenteak deitzen direnak, horren bitartez neurtzen badugu, hirugarren industria erruduna guazen esatera, jakiak dira. Zer jaten dugun? Elikagaiak, ez? Jaten dugun hori, eta nola ekoizten den, ez? Nekazaritza eta beltzaintza. Baina gero, zoom in egiten baduzu eta ikusten badituzu gertuago zenbakiak, ikusten dozu jaki guztiek ez dutela igual kontaminatzen. Eta hor ulertu nuen, esate baterako, eta hau debatea izten joaten ari da, pizkanaka, evidentzia zientifikoa gero eta handiagoa da, eta hor dago. Badaude jaki batzuk asko kontaminatzen dutela. Eta orduan jaki horiek gero eta gutxiago joan behar gara kontsumitzen nahi badugu planeta honetan bizi. Beitu, datu batzuk. Orain munduan gara 7.800 milioi biztanle. 2050 urtean 10.000 milioi izango gara. Hau da, 30% edo handituko da populazioa. Ja, gaur, erabiltzen dugu lurraren edo erabili aldugun lurraren erdia. Ja, erabiltzen dugu jakiak egiteko, edo garatzeko, edo hazteko. Zelan elikatuko dugu 2050 urtean 10.000 milioi pertsona. Ezin izango da, gaur egun bezala ezin izango gara elikatu. Eta janari gehiago beharko dugu, eta horretarako ekoizpena ere handitu edo hobetu. Eta hor dago gakoa. Esate baterako, okela gorria. Okela gorria, kilogramo bat okela gorria ekoizteko, zuk mediaz, okela gorria eta okela gorria dago, baina, kasu honetan, behi okela. Behi okela, era desberdinetara lort dezakezu, intentsiboa, ekstentsiboa eta baina mediaz, media hartuta, 60 kilogramo CO2 ekibalente isuritzen dozu kilogramo bakoitzeko. Hau da, Bilbotik Donostira egiten baduzun bidaia kotxez, mediaz, 14 kilogramo CO2 isuritzen dituzu. Jaten baduzu kilo erdiko txuleta bat Donostin, kontaminatzen ari zara, igual, Bilbo Donosti, Donosti Bilbo, eta kilogramo erdiko txuletoia jaten baduzun, igual. Baina jendea ez da konsiente, uste du bakarrik kotxe kontaminatze dutela, eta baina kilogramo erdiko txuletoi batek kontaminatzen du Bilbo Donosti, Donosti Bilbo kotxe bidai bat bezala. Eta hori CO2 ekibalente isuriketetan, baina arazo larriena ez da hori, arazo larriena da landa. Landa asko behar da okela gorria ekoizteko. Eta arazoa da biodibertsitatea pilo bat jeizten dela. Hau da, zu baso bat daukazu,
egiten dena da, Amazonasen kasuan, Brasilen adibidez, Bolsonaro dagoenetik, igo dira 278ak deforestazio tasak, suteak deforestatzeko eta bertan jartzeko behiak edo soja azteko behiei emoteko, txerriei emoteko, eta kontua da, zuk imaginatu baso batean, zenbat animali bizi diren, edo Amazonasen, eta mozten baduzun dena eta behiak jartzen badituzun, bakarrik behiak izango dituzu, kontaminatzen, metanoaren bitartez, eta hor bizi ziren animali guztiak ia ez dira bertan egon orduan. Biodibertsitatean gertatzen ari dena da, nik datuak ikusi ditut, eta da masakre bat. Horrela hitz egin behar dugu. Orduan, gure pentsaera ere aldatu behar dugu, ez? Konstienteagoa izan. Konstienteagoa izan eta beste era batera jan beharko dugu. Eta hori holanda. Gero eta okela gorri gutxiago, eta gero eta barazki eta fruitu gehiago, lokalak izan alba diren hobeto, denboraldikoak izan alba diren hobeto. Beraz, txipa aldatu behar dugu. Horre beste ikerketa mundu bat zabaltzen da, ez? Okela iruditu dezakeen, okel gorria ez dan, jaki bat asmatu edo ez dakit, ez? Bestelako produktu batzuekin edo? Nik okela gorria maite dut. Eta hamburguesak maite ditut eta txuletoia maite dut. Orduan, ni bezalako jendearentzat nik behar dut alternatiba bat, non lagunekin parrillada bat egiten baduan, hamburguesa bat jan nahi dut. Baina, ez baduan kontaminatu nahi, landaren bitartez egindako hamburguesa bat jango dut. Orain arte, landaren bitartez egindako hamburguesak oso txarrak dira. Oso txarrak dira, eta ez ziren hamburguesak. Baina gaur egun ja, fizikari esker eta beste hainbat disiplinei esker, jan dezakezu hamburguesa bat, non benetan uste duzun haragi gorria dela. Eta zuk izuritzen dituzun gazak eta edo kontsumitzen duzun landa hamburguesa hori jateko 80% baino gutxiagokoa da. Hau da, jan aldituzu 100 hamburguesa olakoak versus behi baten hamburguesa eta kontaminatzen ari zara berdin. Beraz, ezinbestekoa izango da, elikaduraren gaira lantzea ikertzea, klima larrialdiari ere aurre egiteko. Bai. Hori argi... Elikagaiak gastronomia orokorrean izan da ahaztu dugun industria. Eta ere bai da, lobia oso handia delako, oso boteretsua, eta hor aldaketak ez dituzte maite. Logikoki beraien lana delako, baina evidentzia zientifikoa ikaragarria da. Bai egia da, ekstentsiboa hobeagoa dela intentsiboa baino, baina estentsiboa da kontsumitzen dugunaren 5% bakarrik, eta estentsiboaren gauza txarrere bai da landa asko behar duela, eta gero eta jende gehiago izango gara planetan, eta landa bakarrik daukagu kopuru jakin bat. Beraz, gaur egun jaten duguna eta 2050 urtean jango duguna oso desberdina izango da. Eta horretarako ere, gastrofizikariak hortxe jarduten duzu, ez? Ikerketan ere. Konturatu nintzen, fisika erabili daitekela, edo gastrofizika, gai honetan, erabili daitekela jaki berriak diseinatzeko eta fabrikatzeko, esate baterako. Enpresak daude, Kalifornian, Beyond Meat eta Impossible Foods, berek egin nahi dutena da proteina alternatibo, hau da, zuri eman okela bat, okela gorria esate baterako, propietate berdinekin, baina asko be klima aldaketaren inguruan asko be jasangarriagoak direnak. Zein da arazoa, zaporea berdina izan behar dela, kolorea berdina izan behar dela, hor dago gakoa. Tekstura da zailena imitatzeko, zailena. Eta tekstura niretzat da propietate mekanikoak eta propietate fisikoak, kasu honetan jakiena, baina karo, nik ikasi nuena Cambridgeen, NASAn eta barzen ezurren, muskuluen, burmuinaren propietate fisikoak eta mekanikoak. Orduan, enpresa hauek behar dituzte horrelako
profesionalak, imitatzeko tekstura hori. Edo tekstura berriak lortzeko ere bai, esate baterako Michelin izarren jatetxeetara joaten bazaren askotan tekstura berriak probatzen dituzu. Hor dago ez, ere gakoa. Hori da, horrelako tekstura zoroak ere bai sortzeko fizikara hori daiteke. Azken tartetxoa hartu dugueneko, bestelako kontu ez ere hitz egiteko, esan dut, fizikaria, musikaria eta ere bazarela, Barakaldokoa zara, eta harrotasunez ere zabaldu duzu munduan zehar Barakaldokoa zarela. Bai, harro naiz eta maitasun gorroto sentsazio bat daukat Barakaldorekin, ez? Ni nator Barakaldotik eta hori ezin da, nik beti esaten nuen, ez? Ze kanpoan egon naiz... Pisu handia eukidu Euskaldun berriaren balada Jon Sarasuarena, gogoratzen duzu. Barakaldokoa naiz eta daukaz paro. Bai, hori baino gehiago izan zen astea bertan, ez? Bueno, azkenean, Ingalaterran eta Estatu Batuen artean eman ditut 8 urte kanpoan. Eta beti esaten zidaten, ez? Zuk utzi duzu Barakaldo, baina Barakaldok ez zaitu utzi zu. Eta egia da, ez? Bai, hasi nintzen bertan, 80ko hamarkadako bukaeran eta 2000garren hamarkadako hasieran, eta egia esan Barakaldo hor, droga inguratuta, zen justo heroinaren bukaeran eta diseinu drogen hasiera, gero ere bai musikalki eta kulturalki ere bai, hor piztu zen ere, ez? Zure musikari zena, ez? Bai. Hor musika elektronikoaren booma izan zen, Scorpia, Chasis, eta gero ere bai hip-hopa. Eta hor, 12 urterekin idatzi nuen nire lehenengo hip-hop letra, nire lehenengo rapa. Lehenengo ibili zinen Patrol Destroyerren, 121 Crew, zein izan zen? Bai, 12 urterekin lehenengo letra. Eta hor hasi nintzen jare bai mixak egiten, nire gurasoek zuten bi zinten makinatxo bat. Eta horrekin, garaiko, jazzberri, Scorpia, Txitxarro, orain esateko, garaiko musika horiek nahaztu egiten nuen bi zinta horiekin. Eta baina oso goiz, 14-15 urterekin ere bai. Eta ikusten nuen zinta horiek banatzen zirela auzotik, eta nire ezazen, kriston horea, jendeak entzuten ditu nire zintak. Eta hor piztu zitzaidan musikaren hori. Ja harinagotik, 6 urte edo nituen, nire ama ditu zuten eskolatik, esan ez sartueneko eskola musikara, zerbait dauka musikarekin eta behar bada bertan garatu dezake. Eta gorroto izan nuen, baina... Musika eskola. Bai, esan niretzat, baina kaleko musika hori bai gustoko nuela. Eta hor piztu egin zen. Egon nintzen reggae talde batean hasieran, ska talde batean, eskalea, kontzertuak eman genituen eta baina gero 121 Crewko jendea ezagutu nuen, endika, eta hor ja konexioa izan zen oso bizia eta horra nintzen, 121 Crew, hip-hop, euskaraz. Eta gero, Patrol Destroyer sortu genuen, 2011garren urtean, eta hori zen elektronika, baina nik kontzeptu bat bultzatu nuen party eta borroka, Jon Andoni Delamoren kontzeptua dago. Zen ikusten nuelako jendea borroka usten zuela partirako, jaia egiteko. Eta orduan berreskuratu nuen party eta borroka kontzeptu hori, eta zen elektronika, baina mezu batekin. Bai. Eta euskal doinuak ere bai. Eta bukatzeko iritzi da Maisa MC. Bai, gero Ingalaterrara joan nintzen, eta bakarrik nengoen, orduan nire bakarkako ibilbidea hasi nuen, Maisa MC bezala, eta 2019garren urtean Ume Zahar diskoa kaleratu nuen, eta izan zen Kalifornian ekoiztutako diskoa, eta erabiliz txalapart, alboka, trikitrixa, txistua eta bar, baina sampleatu nituen instrumento horiek hip-hopara eta elektronikara eramateko. Hori da nire arima. Diska hori entzuten baduzu, hori da nik barruan daukadana. Hor sartzen dut Oteiza, baina Pona Eri, Alboka eta Snoop Dogg,
hori da nire barruan dagoen mundua. Eta okerrezpan adira, azkenengo ekoizpena, eskola publikoaren jairako bastidan izan zela, kainean, horko kantua ere egin zenuen, lagunez inguratuta, ez? Bai, Euskal Eskola Publikoa nirekin jarri zen kontaktuan 2019an, 2020rako egiteko kanta, bi urte luzatu beharra izan genuen, bertan bera gelditu zelako jaia, baina bai, gustoko izan nuen, horri txuri bat eman zidaten, eta esan zidaten, beitu, konfiantza guztiz egin nahi duzuna, eta, bueno, egin nuen, sartu nituen gauza desberdinak, ez? Badaukagu Afrikako doinu batzuk, Afrikako gitarra batzuk, eta afrobeats erritmoak, baina ere bai reggaeton sartu dut pixka bat tartetxo batzuetan, eta gero Juancho Arakama, Glaukomako abeslaria, Fanny, Nisuritasun-eriko abeslaria, Laize, Barakaldo rapera bat, eta gero bideoklipa Arrigurikoek egin zuten, eta oso proiektu polita izan zen, ganera nik bertan ikasi nuen Euskal Eskola Publikoan, eta superarro zabaltzen dut Euskal Eskola Publikoa. Kantak izaten du, nik ez dakit handitan zer izan nahi duten, baina gustura ikusiko nuko eskola publikotik datorren lehendakaria. Bai, noiz baituko zen badago. Eneko agortu zaigu denbora, eskerrik asko, plazer bat izan da. Zuei, haupa txap, eta hurrengora arte. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap!